Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, joan zaigu beste asteburu bat eta lanpetuta ibili dira euskal herritarrak batetik, hauteskundeak bestetik, azokak. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak irabazi ditu hauteskundeak bigarren itzulian Marine Le Pen ultraizkuindarra garaituta. Frantzian 17% aldea atera dio Macronek Marine Le Peni. Iparraldean berriz 31%koa izan da aldea. Hautetsontzi artean igandean eta liburu artean larun batean, 2 urte arraro izan dira, baina larun batean liburuaren nazioarteko eguna merezi bezala ospatu genuen. Zurekin izan nahi nuke liburua tapalean, korsario bat bainera, olatu bat krisalean, maitasunaren kalean, gauaren portalean, egotea delitu den audientzi nazionalean. Eta gaur ospatzen jarraituko dugu noski Garoa liburu dendak antolatu duen paperezkoa harpidetza sistema ezagutuko dugu. 2 eta 7 urte bitarteko umei hilero ipuin ilustratu bat oparitzeko proiektua da. Nik ipuin ilustratu bat dut zuentzat, duela urte batzuk San Jordi egunean erositakoa, Petita y Gran, Ella Fitzgerald, txikia eta handia, Ella Fitzgerald. Right above you, night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree, dream a little dream of me. Say nighty-night and kiss me. Gaurko egunez jaio zen Ella Fitzgerald, Lady Ella, jazzaren erregina eta abestiaren lehen dama. Estatubatuar jazz abeslaria izan zen. Hala ere, jazza lanteaz gain, Ella Fitzgeralden errepertorio musikala oso zabala da. Eta swing, blues, bossa nova, samba, gospel, calypso, gabonetako abestiak popa eta abar biltzen ditu. Noski, gabonetako abestiek ezin zuten faltatu. Haurtzaroan New Yorken onbezurtegi batean igaro ondoren 16 urte besterik ez zituela ekin zion bere ibilbideari. 34. urtean ahots berrientzako lehiaketa bat irabazi zuenean New Yorkeko Apollo Harlemen. Ekitaldian parte hartu zutenen artean Chick Webb zegoen. Bere ahotsarekin liguratuta geratu zen eta bere orkestrarako kontratatu zuen. 1935 da bere lehen grabazioa, Love and Kisses. Ordutik, ia etengabe abestiak egiten jarraitu zuen. Kontzertuak, birak, diskoak eta ehundaka kolaborazio, bereziki interesgarriak dira Louis Armstrongekin egin zituenak. Wireless was a phony, it's the same old cry. They left at me, wanting you. Said I was reaching for the moon. Ella Fitzgeraldek eta Louis Armstrongek nork egiten du barre azkena orain? Galdetzen dute abesti honetan, eta hasieran aintzat hartu ez zituzten historiako aitzindari zientifiko batzuk aipatzen dituzte. Thomas Edison eta fonografoa, Wright anaien lehen hegaldia, Hershey eta bere txokolatea, Marconi eta aririk gabeko seinalea. Marconi esan duzu? Bai. Marconiri esker entzun gaitzakezue zuen etxeetan. Eta Marconi gaurko egunez jaio zen, 1874ko apirilaren 25ean, Bolonian. Balliamo a piedi nudi con la musica alla radio, più forte mentre gli anni passano. Questa casa che profuma in ogni angolo. Marconik Rudolf Hertz fisikari alemaniarraren artikulu bat irakurri zuen eta ariri gabeko seinale telegrafikoak igortzeko aukera planteatu zuen. Bere esperimentua praktikan jartzea erabakita, Marconi familiak Pontetxion zuen etxe batera joan zen, Boloniatik gertu.
eta 1885ean ertzek sortutako ereduaren araberako igorle bat eraiki zuen. Hainbat proba egin ondoren, transmisoreak 2 kilometroko distantzia egitea lortu zuen. Marconiren ahaleginak gora behera, Italiako gobernuak ez zuen asmakizunarekiko interes handirik erakutsi. Eta Marconik Ingalaterrara joatea erabaki zuen. Han eman zuen ezagutzera arigabeko telegrafia sistema gisa patentatuz, eta Wireless Telegraph and Signal Company izeneko enpresa bat sortu zuen. Baina, orduan hasi zen polemika. Alexander Popov fisikari errusiarrak, urte hartan bertan, San Petersburgeko Unibertsitateko zientzialari talde handi baten aurrean, Marconiren antzeko irratiuinen hartzaile bat aurkeztu zuen. Marconik bere erakustaldia Popovena baino egun batzuk lehenago egin zuela, frogatuta dagoen arren, askok irratiaren aita Popov dela diote. Y la bohemia sigue aburrida de pena. Suena la radio enferma, los chinos se lo juegan al póker. La juventud se quema y los que quedan se dirigen al norte. Baina, zuk Popov aipatu duzu, baina Tesla zer? Berak sortu zuen Marconik erabili zuen teknologia. Teslak bere korronte alternoko teknologia erabili zuen 1885ean irratibidezko transmisio sistema asmatzeko. Hala ere, Guillermo Marconik Teslak garatutako osziladorea erabili zuen 1901ean ozeanoan zehar seinaleak transmititzeko, 1904ean asmakizuna patentatzeko eta erremate gisa 1909ean Nobel saria irabazteko. Guillermo Marconik fisikako Nobel saria jaso zuen, Karl Ferdinand Braun fisikari alemaniarrekin batera, irratibidezko komunikazioei egindako ekarpenagatik. Handik 3 urtera, Marconiren enpresa oso garrantzitsua izan zen, ondoratze historiko batean. Titanic itsasontziaren ondoratzean hain zuzen ere. Joseph Bruce Ismay, Titanic ontzi konpainiako presidenteak honako esan zuen. Biziraun zuten Titaniceko bidaiariak gizon bakar bati esker salbatu ziren, Marconi jaunari eta bere asmakizun zoragarriari esker. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance. 1912ko apirilaren 14ean RMS Titanicek iceberg baten aurkatalka egin zuen inaugurazio bidaiatik 4 egun igaro ondoren. 1500 bidaiari baino gehiago hil ziren hurrengo goizean itsasontzia ondoratu zenean. Baina Guillermo Marconiren irrati telegrafiako ekipo bat erabili zuten laguntza eskatzeko, eta horrela 700 pertsona baino gehiago salbatu ahal izan zituzten. Beraz, naiz eta ez dakigun nor den zehazki irratiaren aita edo ama, gaur Marconi aipatu behar genuen. Baina bestiak dioen bezala telebistak irratiarekin akabatu zuen, beraz, telesail eta pelikulak aipatu behar ditugu, Idoia Davila Uzkunek ikusi beharrekoen zerrenda aurkeztuko digu. Eta Idoia Sánchez Garziak, gure Idoia Xarmak, giza erantzun sexualaz hitz egingo digu gaurkoan. Orgasmoaren aurretik etapa asko baitaude. Hoi da, baina hori guztia maite duten ostean izango da, eta gaur ez dut maite dutezik nahi. Tira ba, apirileko 25 ditu gaur eta astelena da, maite duten eguna, inolaz ere, arratsaldeko 4 eta 10 minutu segituan ongitorri bigarren kafera.
Zuekin ondo bizi diren klubeko lehendakari izan zitekeena, Amaia Resende Egiluz, arratsaldeon. Kaixo. Nahiko denbora pasatu zu porretan, Bai, pixka. Zuekin ondo bizi diren klubeko lehendakari orde izan zitekeena, Idoia Davila Uzkudun, aspaldiko. Arratsaldeon zuri ere. Baina denetan ondoen bizi den, naiz eta Pasko astean lanean aritu den, Goiuri Ezeizarandia, arratsaldeon. Bai, zuk zer esango duzu ba. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 384 du, arratsaldeak 4:11 segituan, apirilak 25 eta gu hemen 4 prest zuekin urrengo minutuak igarotzeko. Maite dut ezin esan daiteke gaurkoan, beraz zuek ere nahi baduzue elkar banatu gurekin. Maite dituzuen kontuak, hemendik esan dute, haupa Amaia, hemen da gure sorgine, muxuz. Ai, kaixo. Hementxe gara zuekin, bai, eta aukeratu beharko dugu gaurko saio hasteko kantua. Niri bururatu zait bat, baina gero ahaztu ere egin zait. Baduzu ideiarik? Ui, ama. Bida, urteekin joaten zaizki gauza buruti, baina bida, etorri ere, bai, Ai. Badak izar nahi nuen. Venga, bota. Doctor, my eyes have seen the years and the slow parade of fears without crying. Now I want to understand. Jackson Brown ondiaren Dr. My Eyes. Ez daba hainbeste urte Donostian jotzen izan zela, baina azken urte hauetan, pandemia izan eta izan, ez da erresa izan guretik gertu izatea. Inoiz aukerari baduzue musikari erraldoia. Doctor, my eyes. Haupa, nik maite dut atzo pasio ederra inon 7 parkean, ze ederra hori bai lasaitasuna. Ze ona. Non dago 7 parkea? Ez dakit. Hernanin, Donostian, Zumarragan, Estocolmon, 7 Park. Bueno, ez dakit nola esango den Estocolmon berez, baina. As each moment has unfurled, I've been waiting to await. Zer dezu Amaia Resende Egiluz? Ez dela 7 parkea, Aieteko parkea baizik. Idazteko. Notice them until Nola jakin duzu hori? Zer lista? Nola da, hackerrek eukitzi dituzte sistemak eta nire anaiak gauza horiek deitzen dira sistemak iriki. Nik ere sistemak irikiak ditut, a.k.a. Instagrama. Goiurik ere sistema kirikia dauzka. A ber. Bere kiriki nioko laguna idazten die eta hortik ateratzen ditu informazioak. Baina, maite duta? Zer? Esan dezu, ez? Gorkaren maite dutarek. Bai, baina bapatean... Ez galdetu, Ui, uste porra behar ditu dela. Ez hasi... Zein da zure maite duta, Amaia Resende Egiluz? Jo, nator gaur maite dutez beteta. Jo, nator maite dutez beteta. Benetan, nator gaur pospozik. Baina, bueno, aukeratuko bat, nire postasun horren arrazoia izango dena, dela eguraldia. Baina ez eguraldia bakarrik izan berriz, pixka bat, nerekoia, barkatu. Oporretan izan naiz ni oporraldi hauetan, eta egon naiz Belgikan, Bruselas inguruan, eta izugarrizko eguraldi ona itezun, eta nire hon postpozik. Eta ikusten un Euskal Herrian, ez zola, egualdionik, edo euria izola, edo triste zeola eguna, edo hotza, edo hau, eta bestea. Eta pixka bat, geiztua izan nintzen, baina postu nintzen,
zentzu honean, esan nahi dut, ze ondo nien nagolan eta nagola gozatzen hemen eguraldi honarekin sentitzen dut Euskal Herrian daudenen gatik, baina, bueno, ni pozpozik nago. Eta maite dut eguraldi hona eta ze sentsazio ematen diten. Zoragarria. Ondo, eta zureago Juri, nola maite dut, ezin esan, esan barko dugu zinean zure maite dut. Begira, nik larun batean ezagutu nuen emakume bat, Maria izeneko emakume bat, Bea Tolosa inguruko herri batean bizi da, eta egunero, honako bidaia egiten du. Bere herritik Tolosara autobusa hartzen du, Tolosan trena hartzen du Donostira joteko, eta Donostian autobusa hartzen du Miramon ingurura joateko. Bere anaia bai dago egoitza batean ingresatuta, 10 urte han ingresatuta gizon honek, eta Maria egunero joaten da 2 orduz bere anaiarekin egoteko. Bere anaiak ez dakin orden Maria. Ez da gogoratzen. Baino Mariak hala ere 10 urte eman ditu egunero autobus, tren eta autobus bidaia hori egiten ara joateko eta gero berriro bueltan, autobusa eta trena eta berriro autobusa etxera etortzeko. Egun erdia horretan joaten zaio. Eta, nik larun batean ezagutu nuen emakume hau, eta zoragarria iruditu zitzaidan nola kontatzen zuen, eta etzen kexatzen, eta etzuen penaz kontatzen, berak sentitzen zuen, joan nahi zuela, eta bere anaiak ez zuela ezagutzen, ez zela berata zurritzen, baino paseo politak egiten dituztela, 2 ordu han inguruan, eta eguraldi honarekin asko hobeto, eta hori bilakatu da bere bizitza, bere egunerokotasuna, eta nik maite ditut Maria bezalako emakumeak, ze zoragarria iruditu zitzaidan. Idoia da bilozkudun. Jesus, urduri jarezetu. Zein da zure maite duta? Bueno, ni ere oborretan izan naiz, baina nire maite duta aztia, nire oporrak, nire amarenak baizik. Aurten 60 urte betetzen ditu, berak eta bere lagunek, eta elkarrekin erabakizute New Yorkera joatea. Wow. Eta atzo itzuli ziren, eta super ondo pasa dute, eta asko pozten naiz bere egingatik. Ze ona. Eta kamiseta hori zure amak ekarri dizu New Yorketik. Nire maite duta zan! Venga, bi dauzkat bat, Idoiaren kamiseta, ze guapoa. Bai, oso polita da. Bai, eta... azaldu pixka bat agian, ez? Irratitik entzuten dutenek ez dute ikusten. Bai, ikusten du... Nik azalduko dut? Nik azalduko da, hemendik ze ikusten dudan. Bai. Kamiseta bat gris oso ilun batean, antrazita inguruan, edo nahiko ilun xamarra hola, baina jaspeatu xamarra, eta hor... urre kolore inguruan, edo naizen logoaren mostaza kolore hori, baina pixkat urregoa da ez? Idoia, zuk hobeto ikusi duzu hemen distantzia. Brontze kolorea da. Brontze kolorea, bai hori da, urrea baino brontzea. Eta hor, ikusten da, ez da skyline moduko bat, edo figura batzuk, eta azpian, xesto moduko bat. De Bessel da, ez? Hoi da, bai. Nahiko nabarmena nik ere enekin zertzanen eramak azaldu behar izan zuten. Eta antza duela gutxi itxi dute, zoritxarrez jende asko bere buruaz beste egin duelako, eraikin horretan, horrelako balkoi batzuk dituelako, eta orain bakarrik beko aldea bisitatu daiteke. Dauka pixka bat erlauntza baten forma, eta irikita egon zen, uste oso 3 hilabete eskas edo horrelako zerbait, ze iriki zuten, jendea bisitatzen hasi zen, eta pertsona batek bere buruz beste egin zuen, itxi zuten, berriro iriki zuten, eta ikusi zuten, berriro berdina gertatu zela, eta itxi egin dute, eta oso, ez egit, eskaiera eta malda joku polita da, baina itxita dago. Pena bat. Maite dut Idoiaren kamiseta berri hori, hemendik bromak egin dituzteia, antrazita jaspeatu da, tomaia. Gora astelenak eta ongitorri zuri ere, Jon Liz,
Gaur ez duzu kontraprogramaziorik egin behar? Lauak eta hogei hementxe bigarren kafean, naiz irratiaren sintonien. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 5:08 eta guk normaltasun pixka bat berreskuratzeko eta gure ganatzeko intentzioare badugu, eta astelenero legez, Idoia Dadila Ozkudunen eskutik, heldu behar diguen bate telesail eta filmei proposamenak badauzkagu, akaso ez da egit polemikarako tarterik ere izango dan, hor Bazkal orduan izan dugu, baina ez da egit hona ekarriko dugun, baina apirilaren 15etik filminen ikusgai dagoen Sedimentos pelikularekin abiatuko dugu gure proposamenen zerrenda, Idoia. Hau ez da proposamen berri bat, aurreko urtean estreinatu zen, Malagan, hain zuzen, Londoneko zinema jaialden ere izan zen, eta ez fikziozko arrebato saria eskuratu zuen Feroz sarietan. Adrian Silvestrek zuzendutako dokumentala da Sedimentos, filminen ikusi daitekena, apirilaren 15etik, eta Yolanda Terol, Lena Brasas, Tina Recio, Saia Solana, Cristina Millan eta Alicia de Benito ditu protagonista. Hauek 6 trans emakume dira, Leonera bidaia egiten dutenak eta bertan ezohiko paisaiak esploratzen dituzte. Retrocediendo hace que las rocas se vayan transformando también. Y los colores, ¿no? Claro, los colores es más bien el tipo de roca que es, pero los tipos de rocas cambian. No te enrolles, tanto. Alde bezala batzen dituzten gauzen erantzunen bila, euren arteko desberdintasunak onartzen ikasiko dute dokumentalean zehar. Dokumentala estreinatu baina 5 urte lehenago jaio zen filmaren ideia. Silvestrek Ballinarium elkarteko Tina Recio ezagutu zuen, eta elkarteko bileratara joaten hasi zen, eta bertan ezagute zituen 6 emakume protagonista hauek. Pixkanaka Silvestre 6 emakume hauen konfiantza lortzen joan zen, eta pixka bat sueltago zeuden kamera aurrean, eta emakumetako batek lehenak proposatu zuen kamarak hartuta bere Leoneko herrira joatea, eta horrela suertatu zen grabaketa. Eta grabaketa egun horien emaitza da Sedimentos. Eta dokumentala da, hau da, ez dira aktoreak. Ez dira aktoreak. Baina Silvestrek egin nahi zen izuntzen zen, kamera aurrean jarri beharrean eta beraien esperientzia kontatu, pixka bat beraiei lagundu, beraiekin egon, beraiei entzun, eta horrela lortu du beraien ikuspegia hobetu ulertzea, eta oso momentu unkigarriak ikusi daitezke dokumentelan, baina aldi berean nahiko alaia entretenigarria da. Filminen duzu ikusgai, Sedimentos, Adrian Silvestrek zuzendutako dokumentala, eta bide batez badakigu dagoeneko Silvestreren urrengo lanaren berri ere, Idoia. Mi vacío y yo. Dokumental honek ere emakume trans bat izango du protagonista, eta, zorionekoa da albiste hau, gutxi itxaron behar izan beharko dugulako berriz horrelako protagonista bat izateko, izan ere, aurreko dokumentala transprotagonista zituena duela 38 urte egin zen Espainian. Antonio Jiménez Ricoren Vestidas de azul. Hortxe Sedimentos beste giro batean, aretoetan duela 3 egun estrenatu zen, hau. Now, behold. Entzuten ari zaneten trailerra, The Northmanena da, Robert Eyersen azken lana, The Witch eta The Lighthouse zuzendu zituen. Eta, urte hasieran aipatu genuen pixka bat aurten zer espero genezaken errepasoa egin genuenean, baina ostiralean estreinatu zen eta berriz aipatzeko modukoa, arrakasta izan du eta jendeari asko gustatzen ari zaio. 10. mendeko printze bikingo baten abentura epikoa jarraitzen du filmak, eta aitaren heriotzagatik mendeku hartzea da haren helburu nagusia.
don't feel now. Printzea Alexander Skarsgårdek interpretatzen du, baina nabarmentzekoa dira ere repartoko Nicole Kidman, Anya Taylor-Joy, Ethan Hawke, Willem Dafoe eta Björk abeslaria. Bere aurreko bilanak nahiko xeleberak dira eta pixkat zinema independentziago dira, baina oraingoan Eggers blockbuster bat eskaini nahi izan du. Major Studio batekin lan egin baitu lehen aldiz, Universalekin. Baina elkarlana ez da oso erraza izan. Ui ba. Filma promozionatzen ere izela, Eggersek bere azaldu zuen, Universalen esku hartzea edizioan Final Cut horretan ez zaiola asko gustatu, horrela izaten da askotan ekoizte etxe handiekin, eta grabaketako baldintzak nahiko kaskarrak izan zirela. Ui, eta hori pelikularen promoa egiten ari zirenean. Elkarrezketetan. Universaleko norbait oso haserre egongo da, seguro. Alare nahiko pozik dago lortutako emaitzarekin, naiz eta pase batzuetan, publikoarekin egiten diren horrelako pase batzuetan, publikoak esan zuen filma ez zuela ulertzen. Naiz eta berez bazen palomiteroagoa, bere aurreko filma baino jendeak alare ez zuen ulertzen, eta berriz doblatu behar izan zituzten dialogo asko. Hobeto ulertzeko filman zer gertatzen zen. Hor pentsatzen dut, itzulpena txokuntzia baino egiten dena dela, gidoia eraldatu bikoizketaren bitartez, eta ulerterrazago egin, beste maila batean idatzita, ez? Bai, hori da, etzen gaizki entzuten zela audioa, baizik eta eta ez itzulpena gaizki eginda zegoela, baizik eta jatorrizko dialogoak zaiak zirela, eta horri itzulpenean ez zirela. Horrela ibili ziren, enkajatzen saiatzen dialogo berriak, hemen te bat oso markatuta ikusten da, berez hemen te bat sartu behar dugu, baina horrela dialogoak bastante aldatu dituztela. Uien, Eta alare nahiko lan txukuna gatu zaie, eta jendeari asko gustatzen ari zaio. Ze bitxia. Atzo irakurri nuen, Alexander Skarsgårdek 2 orduro janduela, prestatzeko bere burua, prestatzeko The Northman pelikulan parte hartzeko, 3 orduro jan, eta 3.700 kaloria jatituela eguneko. Eta Kat Dennings aktoreak erantzun zion, kontu datu gabe, The Northmanen parte hartzeko prestatzen aritu naiz. 3.700 kaloria 2 orduro askotxo dira, ez? Hori esaten dute, Alexanderrek hori egin duela pelikula honetan parte hartzeko. Baina 3.700 kaloria eguneko izango da. Hori noski. Olortu dut, 2 orduro. Ez, 3.700 kaloria eguneko, baina hori 2 orduro jaten. Ez da inbeste ez. 3.700 ez da aztakeri bat, ez? Ja. Kirol pixkat, kirola egiten duen pertsona baten dieta hori biliko da, ez? Bai. Ez dakit, orentxe, akaso ari gara hitz egiten ez dakigunari buruz, baina... Esaten dute eta bataz beste 2.000 eta piko dira, ez? Pertsona heldu batek... Bina horregatik, kirola... Horregatik kirol pixkat egiten duen. Bai, ez. Nire zait hain ikusten naiz ez, jendearen gehiengoak 1.500-2.000 kaloria inguru behar dituela eguneko, noski alde asko daude, atletentzako honek 500.000 kaloria eguneko handiagoa izan dezake, zifra honek, beraz... 500.000? 500-dik 1.000 gehiagora, beraz 2.500-3.000 inguru izan daitezke, eta goi mailako kirolari bat, edo oso izan daitezke gehiago, baina 3.700 desente da, bizitza sedimentarioa da norbaitentzako, astakeri bat izango da, ados. Hori ere argitu dugu, bide batez, eta norbaitek gehiago esaniko baligu idatzi lasai, eta guk gure egingo dugu, baina tira. Alexander, nahi bali badezu deitu, eta kontatu nolako izan den zure prestakuntza, eta dieta, eta oso interesgarria irudituko zaigu. Bueno, bi pelikula proposatu dizkizuegu, bi film, bata Sedimentos eta bestea The Northman, bata filminen duzue, duela 10 bat egun, eta bestea, aretoetan ostiral azkeroztik estrenatuta, eta ziur zuen inguruko zineetan edo behintzat hiriburuetara jota errestopatuko duzuela. Telesaiekin egingo dugu aurrera, HBO Maxek apirilaren 7tik estrenatuta duen, edo bere plataforman duen, urrengo lan hau orkesteko Tokyo Vice. O Bizeo, nola esan bartuta? Tokyo Vice. Vice.
Bueno, orain pixka bat atzeratuta nator, 3 astetan naizelako egon, beraz pixka bat atzera egingo dugu. Ezinbesteko zirenak eta berreskuratu behar zirenak, ez da? Hori da. Tokyo Vice, esan dezuen bezala, HBO-n estrenatu zen apirilaren 7an, eta azken atala ostegunean egongo da ikusgai. Dakizuenez, astero 2 atal kaleratzen dituzte. Guztira? 6 dira? 8 dira guztira. Telesaioloetan, Jake Adelstein Japoniako egunkari batentzat lan egin zuen, lehenez Japoniarra izan zen, eta 12 urtez Tokioko estoldetan murgilduta egon ostean, hiriko ustelkeria, estortxoa eta gizatrafikoa zalaratu zituen Tokyo Vice izeneko liburu batean. Eta orain HBO-ko telesail batera egokitu du bertan, liburu hortan kontatzen zuena. With information, everything you do has consequences. There is always a cost. Jake, this is Sato. Jake Adelstein berak parte hartu du gidoiaren egokitzapenean, eta Michael Mannek ekoitzi du. Eta baita lehen atala zuzendu ere. Michael Mannek krimenaren mundua oso ondo ezagutzen du, bereak baitira, adibidez, Miami Vice, Public Enemies edo Hit bezalako lanak. Hemen ustelkeria, ikerketa kazetaritza, thriller poliziakotik ere zerbait, pixka denetatik, ez da? Pixkat, noir pixkat ere bada. Eta, horretan desberdintzen da film amerikar poliziakoekin, erritmoa pixka bat geldoagoa delako, eta dialogoetan badagoelako horrelako tentsio bat, eta erritmoa askoz lasaiagoa da, baina alare aipatu behar da akziozko eszenak ere nabarmentzekoak direla, abilizia tekniko handikoak baitira. Kazetari gaztea Ansel Elgort da, eta Ken Watanaberen pertsonaiak eskarmendu handiko detektibeak gainbegiratzen ditu haren mugimenduak. 80ko hamarkadako Tokio batean girotuta egonda, esan daiteke nahiko zuritu dela telesaia, protagonista pertsona zuri bat delako, eta beste pertsonaia guztiak japoniarrak diren arren, beste emakumeak kenduta, asko zentratzen dira protagonista honetan. Baina hala ere nahiko ondo gulertu dituzte Tokioko kodigoak eta haien kultura, eta nahiko ondo girotzen da garai horretako Japonian. Irakurri dut Ansel Elgortek pasa dituela 4 ordu egunero 4 aste. 1700 kaloria jaten? Ez, bale. Claro, nostra de jau. Hizkuntza ikasteko, ze ikasi nahi omen zuen, edo eskatu zioten behintzat, Japonire ikastea behintzat improvisatzeko, gidoia improvisatzeko gai izan arte. Eta orduan, benetan aritu dela buru belarri ikasten, eta harrituta omen daude ingurukoak, ze lortu zuen. Improvisatzeko maila handia behar da. Pentsa hori izaten dute, edo behintzat hori izan dute, aktorea agora ipatzeko, edo... Nik uste, ez duela japonieraz hain ondo improvisatzen eta ikasi, eta nik uste 2 ordu 1700 kaloria ere, denak esageratzen ari dira hemen, pixkat bota dute, baino, a ver. Alde ez dut berriro parte hartuko. Zuk hartu parte, baina... Trailerrean entzute zaio, japonieraz hitz egiten. Ez dakit izango den besterik gabe loruek betzela errepikatzen ari dela, edo dena delakoa, baina, ikusi ikustez zaio bintzat. Ipatzekoa da hori, saiatu dirala bintzat, japoniarrez egiten, askotan egiten dira girotuta Errusian, eta denek inglesez egiten dute. Nik idoia ikusi eta xistatekin japonieraz, baina hortik, hemen txiste kontatzen hastea japonesez, irutze zai distantziatxo bada, hola. Nik uste nuen, esan bartzen nula, ikasi zuela japoniera, ulertzeko moduan, gidoian zertzegoen, baina improvisatzeko... Improvisatzeko esan omen diote, eta baiet. Izango da igual improvisatu, baina ez improvisatu. Igual
ez dena guzti bat improvisatuta egiteko, baizik eta, bueno, esaldiren bat, erantzunen bat emateko, edo, bueno, ez dakitela, osea... Bai, eskerrik asko, Jon Liz. Jon Lizek idatzi du, bai, ino izango balitza zela. Zuk hartu parte, baina nik otako dizut behera diskurtsoa. A ber. Jon Liz gerren etorri da gaur? Ba, izango nuke. Zerti jartzen Goiuri. Vale, barkatu, Jon Liz eta Goiuri. Bai, 2 kilo txuleta eta 2 platerka pasta boloñesa jaten ditu 2 orduro beste serie hortakoak, eta beste tiponek ikasiu jendeak 10 urte behar ditun hizkuntza hortan improvisatzeko behar duna, egin ditu 3 hilabetetan oso majoa dalako. Hala, venga, hombre! Bai, aurkeztu urrengoa. Urrengoa, Apple TV, apiriak 15, hau ere, oain dela 10 egunekoa. Ez dizkio, berri zoporrik ez zio mango ditu jari, ze pasatzen da? Apple TV, nolazken aldian etzen nuen Apple TV gomendatzen, arpietzak endu nuen. Nik egin dut, konpartit... ez, hori ez zenuen? Bai. Eta Severan ikusi duzu? Ez. Puri-purian dago berriz. Ui, kontatu. Baina ez du Severan zin inguran itzien behar, edo bai? Bueno, otxaian aipatu nuen, baina badirudi orain ari dela jendea ikusten Severantz, eta... Babida, guke otxaian esan genizuen, baina nola ez diguzen kasuik egiten batzuk, babida, oain, berandu, trenak aldin da horrengo trenean. Eta horrengo trena da RAR. RAR. Nola? RAR. Fiscal RAR bagatu zaizu. RAR. RAR, Glow telesaiaren sortzaileen eskuti datorkigu, Liz Flahive, ez dakit nola hauskatzen den, Flahive eta Carly Menschek osatutako antologia da RAR. Gaur egun emakume izateak zer suposatzen duen esploratzen du. Wow! Isobel Waller-Bridgen musika du, eta Cecilia Agen idazlearen istorio laburretan oinarritzen dira atal guztiak. Guztira, 30 minutuko 8 atal ditu, eta bakoitzaren izenburua argumentuaren laburpena da. Adibidez badaukagu The Woman Who Ate Photographs, argazkiak jaten zituen emakumea. The Woman Who Found Bite Marks on Her Skin, ozkadak aurkitzen zituen emakumea, bere azalean. The Woman Who Disappeared, desagertu zen emakumea. Eta atal bakoitza ikusezina sentitzen den emakume baten kontakizuna da. Adibidez, Nicole Kidman protagonista duena, The Woman Who Ate Photographs, badu protagonista emakume bat, zeina bere amak dementzia du, eta nostalgiak jota, emakume honek argazkiak jaten ditu, eta argazkia jatearen bitartez, argazkiko garai horretara transportatzen da, eta berriz bizitzen du momentu hori. Adibidez. Nicole Kidman dabil, ez dakit, azkeneko... Nicole Kidman dabil, jubilazioa egiten berarentzat eta beste 1.000 pertsonentzat. Baina uste dut hartu duela, ez? Karrerilla azkeneko lagurte hauetan. Zea bat, poligono industrial bat erosiula bere diru guztia biltzeko. Zaila kabitzen bankutan. Diru digitalari esker, baina dela 80 urtea barzien bartu Nicole Kidmanek diru guzti horrekin. Non sartu bartun? Oain bitcoinetan edo... Australian leko asko dago. Australia zabala da. Australia toagitan zion, Baina beha Australian bizi da. Bizia? Nik ez da izatik estatu batutan bizi zalozten. Nicole Kidman? Bai. Australian bizi da. Nicole, zeizen polita Nicole. Nicole oso polita. Bai. Arratxaleko labak eta 29 minutu une honetan, bigarren kafean, adostu dugu zerbait. Nicole izen polita iruditzen zaigula. Zuek bozkatu dezakezue gure... Nicole Kidmanek diru asko duela. Hori da oso... Eta bain dela urte batzuk Nicole Kidmanek elukelokiko lekurik Australia guztien bere dirua gordetzeko. Bai. Zorionak, Nicole. Baina neska bizirin barra dago. Noiz zentzan azkeneko asteburu librea Nicole Kidmanen bizitzen? Ez dakit. Nik aurrekoan galdetu nion. Eta? Ez zala guatzen, nola guatuko. Ez, aipatu izan dugu Nicole Kidman askotan, ez? Aipatu genuen The Undoing, aipatu genuen Big Little Lies, aipatu genuen I Love Lucyren hau nola zen? Being the Ricardos, gaur The Northmanen ere? The Northmanen, Nicole, mesedez, deskantxatu. Artu arnaz pixkat. Hori da. Venga, animo.
Hoxe. Muxu bat. Muxu bat, Nikol. Bai. Bueno, eta hau, Apple TV, naiz esan nik naizan arpidedun, Apple TV apirilaren 15-etik. Bueno, antologiaetan nahikoikoa da historia batzuk beste batzuk baino hobeak izatea. Baina, bueno, orokorrean nahiko ideia originala da eta gure atentzioa mantentzeko nahikoa da. Ikusi daitezke soltean, ez? Zena ikusi balin badezu. Hori da. The Woman Who Ate Photographs, ez tezu zertan ikusi behar, batzuk beste batzu baino gehiago gustatuko zaizkigu, baina guztiek dirudite interesgarriak. Aizu, gomendu polilla. Oso ondo. Eta badugu, azken bat, zuekin elkarbanatzeko, hau, pixkate, puri-puriagoan dago, edo behintzat ez da Idoia Porretara joan aurretik estrenatutakoa, ze ostiralean Netflixen estrenatu zen, bide batez, ikusi duzue Netflix olako krisi struktural batean dagoela, eta birplanteatu behar dutela suskripzioen kontua, eta elkarbanatze hori, eta ez dakiz zer. Gauza oso aserre daudela, ez? Nik zure Netflix kontu erabiltzen dudalako. Hori. Barkatu Netflix, jakin izan banu hau irratian zuzenan eginela esaten enukin esango, baino. Hori da, ez nik irakurri nuen, eta ez dakite, ez daukat datu aurrean, baino 1.000.000 bat etxe zirela, kontua elkarbanatzen zutenak, eta noski hori da. Eta azken 3 hilabetean kaldu dituzte 200.000 arpidedun. Gaixoak. Errusia eta Ukraina arteko gudua kontutan hartu gabe, horre 700.000 ez dituzte kontutan hartu. Beraz, berez gehiago dira, baina, bueno... Pena emateiate, benetan, gaixoak. Egongo dia jabiak, gaixoak. Anuntziak sartu behar dituzte. Akzioak sartu nahi badituzte, Nicole Kidmanek oraintxe diru inbertitzeko badauka. Akzioak ez anuntziak esan duzu. Baina akzioak saldu nahiko badituzte, krisi honei buelta emateko Nikolek pasta jarreko, eta gero ja, anuntziak. Nik anuntziak pelikulat ikusten nahi zean Netflixen eta... Hasieran eta horrela, ez? Hasieran, imaginatzen. Eta uste dut erabaki hori definitiboa dela sartu behar dituztela, bai. Galdutuko dituzte ezakitzen bat 1.000.000 gehiago. Egia esan bai zen, niri Netflixeko eduki propio batzuk gustatzen zaizkit, baina bereziki Netflix gustoko dut ez duelako iragarkirik, eta ez dudalako... Eta zergatik ordaintzezu? Horregatik, nola ordaintzen dudan, ez dago... Joan Lizedi Amazonen bezala, edo Prime Videon. Baina Prime Videoko iragarkiak segituan egin dezakezu... Saltatu, bai. Jauzi egin ez duzu itxaron behar, eta Prime Videoko bere iragarkiak dira ez da, bapatean ez egit, eguzkitako krema bat, edo. Bai, edo paki apaindegia. Hori da. Beste telesailak komendatzen dizitu. Mire, zenet, paki apaindegia izango balitz, eta ez Cristiano Ronaldoren galtzontzi hori da, pues hori. Klinika hori. Bueno, ez gaudela ados, Netflixen. Zer, klinika? Ilantzeko? Nola da? Ile txertaketak egiteko klinika bat bat. Bai, eta osasun kapilarra, eta... Ja, zondo. Turkia onuntzaik areta pixket. Ez? Hori gertuago. Bai. Hori, ez gaudela dos iragarkien kontu honekin. Eta batzuk nabarmendu dute, olako plataformak sortu zira cable TV edo pixka talde batera uzteko eta horren kontra egiteko, eta orain badirudi berdina hilekatzen ari direla. Ordaindu eta gainera anuntziak. Bai, ez gaudela dos Netflix bilduko gara, zuekin. Eta kontua da, ja zinetela parasito lan egin eta... Hori da. Bueno, proposatzen ari dira, arpidetza horretan pixka bat gehiago ordaindu, partekatu ahal izateko zure kontua. Hori aukeretako bat bada. Bueno, hori izago gaizki, Bueno. Inigo? Baina, bueno. Ostiralen estrenatu zen, dagoeneko harrapatu duzuenak ikusi zenuten publizitaterik gabe, baina orain hasiko zaretenak ez dakiz zenbat atal izango dituen, laizter azalduko digu Idoia Dabilauzkudunek, baina Heartstopper ikusten hasten zaretenek akaso laizter publizitateukiko duzu etartean, ze Netflix plataforman ikus daiteke, eta akaso beste norbaiti parasito lanetan
harrapatu zabiltzatenak, laizzer ezingo duzue plataforma beste norbaiten e-mail eta ez da gizarkin erabili, ingo dutelako beste sistemaren bat, identifikazioa €1 izateko, euskalo. Baina bitartean, aprobetxatu. Heartstopper, ostiraletik ikusgai, Netflixen idoia. Heartstopper mutilentzako eskola batean ikasten duten bi lagunen kontakizuna da. 14 urteko Charlik nik rugby jokalari ospetsua gustoko du, eta halako batean lagunak bilakatuko dira, eta pixkanaka beraien erlazioa sendotzen joango da. He is the star player on the rugby team. We are a trio of borderline outcasts. He's different. Hey. Charlik eskolan hau batean onartu du homosexuala dela, eta ondorioz bullyinga pairatu du, baina defendatzen duen laguntalde zoragarria du, eta orokorrean bai gazteak eta bai helduak zoragarriak dira telesaio honetan. Zinikoek esango dute, pixka bat ez dela oso realista, baina kontutan izan da orain gaztentzako dauden telesaiak dramaz beteta eta adibidez euforia bat aipatzeagatik, hau pixka bat politagoa eta erromantzean gehiago zentratzen dena, eta ez hainbeste gazteen drama esageratu horietan. Nei oso ondo ezagutzen nagoen lagun batek gomendatu dit. Eta bira, ni nahiago etela igual incluso drama gehiago, baina esan ditak gustatuko zaidala pila bat. Eta esperantza asko daukat. Eizenka zerbait arinagoa, eta hainbeste drogarik gabe, eta zaze goxoago. Hoi da. Eta behintzate saiatzen dena ez, mezu eredugarriago bat, edo beste modu batean gauzak ere egitzen. Azken asteetan, ez da egite saretan bolo ere ez da ibili, baina bada ez, pixkat bortxaketaren zuriketan erori den telesail bat, eta gainera inork gehiagia saldatu da bere hortxe aritu dena, eta eskertzen da, pixka bat... Eta esan daiteke telesailaren izan, esan egin behar da, elite. Aipatu nahi du Iñigok, ze wow, azkeneko denboraldia eta wow jarrera toksikoen zuriketa hori. Telesail bat erakusten duena atseginagoa izan daitekela, eta gainera nahiko errepresentazio ona egiten du sexualitate desberdinena, eta espektro moduan erakusten du, eta bisexualitatea tentuz esploratzen du telesailak. Eta gainera Olivia Colman agertzen da. It's literally just another silly crush. It's not a crush. Olivia Colmanena izugarrizko sorpresa izan zen, trailerretan ez baita agertzen, eta telesaia ostiralean kaleratu zen arte inorrek ez zekien agertzen zela, eta ona! Bai, promozioetan ez da agertzen, eta jendeak ez du ulertzen zergatik izkutatu duten, ze Oskarra irabazi du, eta oso aktore ezaguna da, eta maitatua. Baina izkutatu dute, eta izugarrizko sorpresa izan da. Eta, agertzen den heldu bakarrenetarikoa da. Ze ona, ze duela aste batzuk edo aipatu genuen kontrako ere gertatzen dela ez, trailerren agertzen direla pertsonei batzuk edo aktore famatu batzuk, eta gero telesaia edo pelikula ikusten duzu, eta oso agerraldi txikia egiten dute, eta askotan izaten da pixka bat, saldu diguzue gero gertatzen ez dena, eta honetan justo kontrakoa, ze sorpresa polita. You're only doing things because everyone else is, and you're scared to change. Just miss how things used to be with the four of us. You're a good friend. Telesaia Alice Osmanen komikietan dago oinarrituta, eta Osmanek esan zuen, proposatu zioten Colman izan zitekela nik protagonistetako baten ama, eta berak ez zuen sinisten, pentsatzezuelako famatu batek ez du telesaio honetan egon nahi, aktore ez ezagunekin eta historio ez ezagun batean, baina bi egun hartu zituen bere agenda apretatu horretan, eta antzezpena eskaini dugu. Jatorra iruditzen zait Olivia Colman, eta entzuten dudan gauza bakoitzarekin, ez dakit... Jatorragoa. Bai, nire sentsazio hori bai ezatzen dut. Zelkarrizketa batzuk eta entzun dizkiot, eta
eta oso graziosa iruditzen zait. Oso gatorra. Aizu, proposamen ederra eta goxua Heartstopperra, Netflixen duzu ikusgai dagoeneko, publizitatearekin edo gabe ikusteko modukoa, eta akaso etxeko gaztenekin ere ikusteko modukoa bada. Beste, ez dakite, hain normatiboak ez diren eredu batzuk ere, bizitzeko aukera izan dezaten. Eta garrantzitsua den, zure burua ordezkatuta ikustea. Hori da, edo pelikuletan, edo iragarkietan. Esango nuen, ze lehen beak esan duna, hainbeste drama ematen du orain gazte izateko, drogatuta bizi bertzarela, mundu guztiarekin liatzen aitu behartzela, eta da pixka bat, baiet, eta kasu hoiei ikusgarritasuna eman bartzaile, agian modu errealistago batean izango balitz, askoz hobeto, baina pixka bat gazte izan zaitezke eta raiatu bat zure laguna gustatzen zaizulako eta olako zengatik. Gainera, etxean hitz egiteko ez dakit aukera ona iruditzen zaitez. Gurasoekin ikusten balin baduzu, agian sortu daiteke hor konbertsazio polit bat, agian bestela ez dakit, ausartuko etzinak horretaz hitz egitera, eta telesailean ikusita, behintzat aukera edo parada ematen du hausnarketarako. Aizue, 9 minutu arratsaleko 5:00 Goiurita Amaia, animatuko zarete gure entzulei eliterekin ze gertatu den azaltzera? Wow. Bai, noski. Nik bota dut hemen, baina zuek zarete ikusi duzuenak, eta niri kontatu diazuenak, eta... Bale, pixka bat, testu inguru pixka jarri behar dugu. Elite, Netflixeko telesail bat da, Madriden kokatuta dagoena, berez, instituto bat du, bestakit. Erdigune, edo zerratokin nagusi. Las Encinas izeneko instituto bat, bertan, dirudunen seme-alabak ikasten dute, eta lehenengo denboraldia hasi zen, 3 gaztek beka bat lortzen dute instituto horretara joateko, eta hortxe sortzen dira, ez dakit, klase sozialen arteko... arteko gatazkak, erlijioa, pertsonaietako batek hilaba jantzea erabakitzen du, eskolan debekatu egiten diote, horrelako konbertsazioak ez, hasieran, ez da telesail bat, bereziki hori, hausnarketarako sortu dutena, baina, ez da idea interesgarriak egon ziren lehenengo denboraldi haietan. Telesaia joan da, pixka bat, ez dakit nola, azaldu pixka bat, geroz eta exageratuagoa da, eta erabakizuten, dirudunak bali baziren hasieran, askoz dirudunagoak izango dira bigarren denboraldian, etxeak handiagoak izango dira, janzkera izango da pixka bat bereziagoa, eta gonak izango dira motzagoak, eta takoiak altuagoak, eta mutilen kamisetak, txikiagoak esan berron, baina ez, azkeneko denboraldietan ez dago kamisetarik. Kamiseta gabe bizi dira, eskola hortako mutilak. Eta berez lehenengo denboraldiko misterioa, pertsonai bat, eskola hartako ikasle bat hile egiten zen, eta lehenengo denboraldian, hortxe zegoen interesa ez, nork hilote du, ikasle berriak izan dira, ikasle zarrak, bere mutil laguna, bere amorantea, gurasoak, horrelaxe. Joan dira, denboraldi batzuk aurrera eginez, eta duela hilabete eskaz, gutxiago uste dut apirilaren 8 izan zela, denboraldi berriena estreinatu dute. Eta non sorpresa, batzuentzat ez da sorpresa izan, baina beste batzuentzat bai, bortxaketaren gaia landu nahi zuten, eta guztiz gaizki egin dute. Badago pertsonai bat, Philip izeneko pertsonai bat, Paul Grange da aktorea. Philip pertsonaiak, dirudienez, bere neska bat bortxatu zuen, eta azkeneko denboraldiaren amaieran bere neska laguna bortxatzen saiatzen da. Hortxe abia puntua, denboraldi honen abia puntua, eta nola azalduko dizuegu eskolan bideo bat zabaltzen da, neska lagun oiak, lehenengo neska ark, bortxatu izan zen neskak, bideo bat egiten du kontatzeko
Begira, Filipek hau egin dit. Esan behar dago, Filip Frantziako... Frantziakoa ez beste herrialde batekoa da, baina... bai? Bai. Ui, pentsatzen du Frantziako... Asmatutako herrialde bateko vale, printzea omen da. Printzea da, eta noski, hor sartzen da ere, nola dagoen babestua monarkian gatik, bere kargoaren, kondizio, jaiotzeko lekua, nola zuritzen den, errealitatean pasatzen den bezala, impunitate oso ematen zaion, baina gainera gizarteak ere ematen dio, beringurukoek ematen diote. Zuritzen dute egindakoa, berez azaltzen da baztertu egiten dutela, baina, etzaio oso baztertu da ikusten, festa guztietara juten jarraitzen du, bere neska laguna bigarrena bortxatzen saiatzen den horrek eramaten du terapiara, lagundu egiten dio, eta bukatzen da niko... Telesaia ikusita mezua argia da. Errua Kaietanarena da. Bai. Kaietana da, ia bortxatua izan den neska. Eta Filip da, mutil jator bat, ez duena merezi baztertua izatea, eta eskolan jarraitza merezi duena, eta lagunak merezi dituena, eta lana egin behar duena, benetan hau gainditzeko Kaietana da. Eta, hori oso mezu arriskutsua da, oso mezu toksikoa da. Filip pertsonaiari ez zaio erantzukizunik eskatzen, ez du bat ere sufritzen, eta agian zuei ere gertatu zaizuen, niri gertatu zitzaidan bezala, atalak ikusten joan naizela, esperoan ez da. Nik uste nuen, momenturen batean hartuko dute, eta, iritsiko da kartzela, zigor hori, iritsiko da, ez dakit, bazterketa eskolatik botako dute, egongo da hemen, ez? Mezua eliteko sortzaiek mezu bat bidaliko digute, esan ez, hemen biktima Kaietana dela, biktima lehenengo neska dela, eta ez Filip, baina ez denboraldiko mezua da, Filip dela biktima, hau da, bortxatzaia dela biktima. Eta hori, hasteko gaizki dago, eta gainera oso arriskutsua da, ze ezin dugu bukatu eliteren ikuslegoaren gehiengoa, ez dakit, oso gaztea dela. Beraz, ez dugu ulertzen bortxaketaren zuriketa hau, ez dugu ulertzen 2022an hau gertatzea, ez dugu ulertzen Gaztei zuzendutako telesail batean hau gertatzea, ez dugu ulertzen aktoreek hau onartzea, eta nik uste dut, aktore hauek badutela, aktore hauek ezagunak dira, dagoeneko, lana egiten dute, ez dute beraien ez dakit, ofizioa arriskuan jartzen, kexatzen balin badira. Ez dira hasi berriak gehiengoa dagoeneko ezagunak dira, eta kontratu potoloak dituzte, dirudienez. Beraz ez dugu ulertzen nola beraietako inor ez den kexatu, eta ez dugu ulertzen nola saretan ez den hainbesteko polemika sortu, ze nik ikusi dut baietz, ez dakit edabide batzuek idatzi dute, ez? Sareak sutan, eliteren, bortxaketaren zuriketaren gatik, baina gero benetan nik ez ditut sareak sutan ikusi. Nik ere ez. De hecho, nik ikusi nituen lehenengo atalak, eta hemen komentatu genuen, eta Goiurik esan, eta nik hori esaten nuen ez, aizu bino, ze gaizki idatzia, ze gaizki landuta lan hau, ze gaizki aidien bideratzen, baina nik hori, espero nuen ez, pixkat buelta bat ematea horri, edo dena delakoa. Eta Goiurik esan zidan, ikusiko dezu. Eta esan non, bukatuko dut, eta ea zer gertatzen den. Eta ikusi nunean hori izan zen, baina nola ez da inor, nik ezakit, hainbesteko garrantzia duen gai batekin, edo erantzun sendo bat beharko luke, baina ez da egon, eta
adibidez, nik orain lehen berria. Hori, Samarnon Jon Lizek orain txidatzi duz. Lehen berria eta esatezu, jode, osea, benetan, eta hori, elitek dakan ikusgarritasuna eta zenbat jenderen gana iristen den, ze estreinu datu ditun, eta ez da ezer gertatu, eta ez da ezer ikusten, eta ez da inor konturatu. Neri kezkatzi itenak da hori, inor ez da konturatu telesail hau ikusten, hori ez dela ondo, osea, ez dagoela ondo eginda, eta ematen duten mezua ez dela ona, eta ez dela, eta arriskutsua dela. Ze, gaina bukaeran, ezakit, pixka bat egin dugu spoilerra, baina bukaeran benetan gelditzen da bortxatzaia eroia bezala. Eta berak salbatzen du biktima, eta benetan dela hasteko lotxagarria, kezkagarria, eta ezakit, pare bat buelta eman berko genioke gai honi, eta nola jokatzen dugun gauza batzuekin bai, eta gero beste batzuekin ez. Zuk esan duzu, arrotza egiten zaizula edo harrigarria nola inorezten konturatu. Agian, hemen gauza bat aztu zaigu, konturatu dira, baina benetan uste dute hori dela, egin behar dena. Gizon batek egin dezakela, eskutik joan zait eta eske pasa egin naiz, baina bigarren aukera bat eta hirugarren bat eta laugarren bat eta bosgarren bat merezi ditut, ze ez da inbesterako egin dudana. Gainera erabiltzen dituzte, errealitatean entzuten ditugun kasotan erabiltzen dien argumentuak, edanda nengoen, zukeren eizenuen hasieran, bat, bestea, eta hain normalki pasatzea gai hau, nahi iruditzen zait, benetan, kezkagarria. Hortxe bota dizkizuegu proposamen batzuk eta proposamen ez batzuk, ze eliteren temporada hau ikusteak zentzurik ez duela ere, argi erakutsi digute edo argi argudiatu dute Goiurik eta Amaiak. Proposamen asko, Idoia da Bilauzkudunen eskutik iritsi zaizkigunak eta jator, majo eta sano asko hauak direnak. Beraz, hortxe dituzue, guk aipatutako horiek, pelikulei dagokionez bota dizkizuegun bi proposamenak, hemen txekidoian topatuko ditut. Sedimentos, filminen ikusgai duzuena, eta The Northman, aretoetan, eta telesailei dagokionez, Tokyo Vice, Roar eta Heartstopper. Urren ez urren, HBO Maxen, Apple TVn eta Netflixen ikusgai direnek. Eta gorka galdetzen du, crossover jaialdiaz hitz egingo dugun, noski, baina orain ez. Orain ez, eta gaur ere akaso ez, baino jakinaraziko dizuegu, gogoraraziko dizuegu, crossover jaialdia gaur bertan abiatu dela, larun batera bitartean, oraindik ez abiatu. Hori da, gaur abiatuko dela, 6etan markatu, eta telesaien kulturari eskenitako jaialdi honek asteantzean emango digula, zer hitz egina eta zer aztertua crossoverseriesfestival.com webgunean sartzen bazarete, bertan duzu informazio guztia eta helduko diogu asteantzear noski. Horri ere, orain Idoia da Bilauzkudun agurtu behar dugu. Aio, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri eta aprobetxatu urren orduak aterrizatzeko, eguraldia erra daukazu, ongitorri mundu errealera. Oraintziak zure Amari. Azte buru osa dara matosa, baina... Guzkia gara atera da eta horrek laguntzen du. Bai, laguntzen du. Eta Ella Fitzgeralden Chick to Chick honekin, Chick to Chick hau Fred Astairentzat idatzi zuen Irvinek, baina tira, Ella Fitzgeraldek eginiko bertsio zoragarri honekin, egingo ditugu hurrengo bizpahiru minutuak, Idoia da Bilauzkudunen atzetik, Idoia xarma izango dolako gurekin, eta Idoia aldaketan, gaur, bidoia daukagu. The charm about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Bai, Chick to Chick egin daitezke gauza asko, eta gauza egitako askok badituzte aurrekariak. Together dancing cheek to Zer gertatzen zaigu estibulo erotiko bat jasotzen dugunean? Nola eragiten digu?
Gure erantzuna fisikoa, hormonala edo psikologikoa da. Berezkoa ala ikasitakoa. Galdera hori erantzuteko, William Master eta Virginia Johnson sexologoek gizakiaren sexu erantzunaren fase batzuk definitu zituzten 50ko hamarkadan. Eta gaur, azken 70 urte hauetan, zerbait aldatu den ala ez kontatzeko, Idoia Sánchez García gonbidatu dugu. Eta gauza bat esango izuet, nik espero dut baietz. Azkeneko 72 urte hauetan aldaketaren bat egon dela. Nik espero dut. Baina Idoia kontatuko dugu. Arratsaldeon, Idoia. Hola, arratsaldeon. Egon da aldaketarik? Gutxi. Gutxi eta aspaldi. Hori da, igual loke Renata. Bueno, ¡qué sorpresa! Espero nuen, Itxaro pentsu nengoen, baina... Buah, se me ha gustado. Salata hori, ederto. Ez que denak eskura nozkan. Oso guztu hain nintzen. Estimulu gehiagi. Larrei, bai, momentu baterako. Bai, eta naiz eta izan zan seguramente, sexologian alorrai, sexologia zientzia moduen purrate zehazten lagundu dauen, ez, bebai ardatzen nagusixenetako bat, edo behintzat bere momentuen ekarpena hundixenetako bat izan zala, apurrate gorputzien pasetan ziren gauzei, zela baitxeko ordena edo esarri guran. Eta horixe, hori, Goiuri kondo esan duen moduan, gaurko izgaitxa izango da, hori, giza erantzun sexuala, ez bakarrik hori, erantzuna bera, baizik eta haue irudikatzeko sortu zan, grafiko bat sortu da, eta horren apur bat azalpen txua. Eta Goiuri ja sarreratxua hain badaupe, apur bat historixai helduta gai hontan, egisa da, holaxe 50garren hamarkadan, Virginia Johnson sexologuak eta bere gizona zan William Masters ginekologuek, aurrera erondako ikerketa batzun ondorio, edo dala esango gauke fasien deskribapen honek. Eta zelan heldu zien honek definitzera, bere momentuen hainbat bikotek parte hartutako ikerketa nahiko sakon eta zehatz batei esker, nun hartu zien datu pila bat bikotiek eukitzen zabeien harreman sexual edo topaketa sexual horrei buruzko datu psikologiko, fisiko pila bat batu zituzten, eta hori, ondorio moruen dauku, balen esan duen giza erantzun sexualan lau fasiak. Eurek lau planteau zituzten, ziela esitazioa, meseta, orgasmoa eta resoluzioa. Hori, oinarte naiz eta ez duen esan, hau da emundan aldaketa txiki hori, bakar hori, fase honein zehaztapenean, esaten motut egizan, nik personalmente ez dut baltan botatzen ezer, así que, besta ez da gabezi handi bat. Gerora, 70garren hamarkadan, Helen Kaplan izena zokon psikologa espezializau bat, bere lan espazioa, sexologia eta sexuterapia esan, eta berak gehitzu zauen 5. fasia izango litzakela, berak lehena moduen esarre zauena, eta hau izango da desira fasia. Ui, Helenek bakzikien zerbait, Bai, zeo zertxe zauen, bai. Eta gainera kuriosia moduan, berak, bere proposamena esan izen bakarrik fase bat gehitzia, baizik eta berak meseta esabatzeko, bere proposamenean meseta esan kabiruten, baina, gerora mantendu dana edo, da, 5 faseko erantzun sexual hori izango litzakena desira, esitazioa, meseta, orgasmoa eta resoluzioa, edo euskera zebazpena izango litzakena. Ui. Geratzen dagoela lapurra bat. Matematiko. Bai, total. Horixe pentsatzen ari nintzen, ze zaila ez, horrela erdi kuantitatiboki erantzun sexuala... Bai, azken baten esaten dut, nik uste honen helburua epurra zela baitz ulertu alizetia eta ulertu araztia jentia, pasetan ziren gorputzeko aldaketa horreik eta buruko aldaketa horreik, zela baitz zentzu bat zaukiela. Eta demostrau alzala egin baten, hori, kate bateko parte ziela. Gerora, evidentemente, ez dakit gizakixok, ez dakit pertsona holistikoa gare, ez dauku gure esfera biologikoa, gure esfera soziala, gure esfera psikologikoa, orduan ezingo da grafika baten neurtuko motal, ez dakitu funtzio matematiko batzun bidez. Naiz da, azken baten papel gainean zela baitxola zehaztu bierdan. Fase bakoitza azalduko diguzu, ze geratu nahiz pixka bat orain pentsatzen, desira eta excitazioaren arteko desberdintasuna, ez zait horrela oso
garbi etortzen burura. Base ondo hori galdetu dozula. Ez, nik idoiaren azalpena nahi dut, baina desira eta excitazioaren artean ez, Ez jatzo etortzen burura zeizen leiken, apurat azalperan aurretik. A ver. Bueno, llego planteo dan moduan, igual berak, bai, así que botaseik que sobre iritzi argi daukala. Bueno, argi ez, argi ez, tol bat egiteko, baina bai ikusten dola oinarrian mintzat ezberdintasuna ez, norbait ikusi edo zerbait ikusi, eta horrek desira bat pizten dizu, egoera batek edo pertsona batek, baina excitazioa, berandoago helduko litzateke, batzutan bata bestearen atzitik ere igual bai, baina Niretzako desiratzen ditugu, excitatzen gaituzten gauza baino gehiago. Excitazioa geroago bezala. Bai. Osea, desiratzen duzun orok ez zaitu excitatzen? Nik uste hor dago la diferentzia, ez? Nik uste egon behar dela gertutasun puntu bat baino gertaitek ez ez, zu norbait ikusi eta desiratzen duzu, eta batean urbildu zaizu eta belarrira zerbait esan dizu, eta otzikara batek gorputzen horrein dizu, eta netzako horazten da excitazio. Niretzako ere, nik ere horrela. Eta zelako, niri jatu kurriru esan da adibide hori, baina ze hona dan esan bihotena ulertzeko hori, gainera. Zeando. Irakasle idoia. Beitu, desira izango litzake lehengo fasia jasota dauena, baina gero ez dauko besta zertan emun olaxen, eta hori beha ikusiko zelan esitazioa eta desira alderantzizko ordenian be fan leizken, desira izango litzake fase oso mentala. Eta bertan eukiko deue leku, topaketa erotiko bat, harremane sexual bat eukitzeko gogo hori pizten duzkun pentsamenduak, emozioak, interesak, atrakzioak berak, burra giratutako fasia izango da. Eta fasea honetan, esan duten moduan, mentala danez, gorputzian ez dia ikusten hainbeste aldaketa organiko edo, ez da nabarixa. Orduan, esan duen moduan, hori, norbanako gehienetan, bai izan biharko da, biharrezko fase bat, gerora, hori, interes hori eukitzeko, azken baten, harremane topaketa hori eukitzeko, baina ez beti. Jaketxea, normalien bai, baina bestela, igual izan daike ez da ez. Eta esitazioan, ja izango litzake fase fizikua. Eta ze hona inigok esan dauna desberdintzeko, dala hori. Zuk, igual pertsona batekin, ez da gitzu, gaztezala pentseetan, eta gogoa daukotzu pertsona horrekin egoteko gure dana. Eta behin ja pertsona horrek berbain dotzunean, belarrera gure dana mozela momentuen, zure gorputzak utzikara baten bidez erantzun dauen momentuan, esango geukeia, esitazio fasian egongo inakela. Pentsetajat kristona adibide guapua. Usteko azkenean hori da, gorputza reakzionatzen hasten danean, behin ja burua fizikora pasau danean. Eta adibidez, hor gerta daiteke pertsona bat gerturatu eta zeo esatea, exitatzea eta gero esatea, orain nahi dut, ez? Hori da, hortara nindoien gainera esaterakuan alderantzizko ordenian behemun altziela. Igual, ni momentu horretan, enabil esetan pentsetan, baina zuzenien, hori, apur bat imaginau barik, zuzenien ekintza bat zuartau bajat, horrek bebai alduzta sortu neri gugua hori eukial izateko. Orduan horregatik esaten gaben, basiera baten, bi honeik biharrezkoak di, baina ez daukesetan orden horretan emun. Eta kuriosu da. Eta kaso zuk ez daukazu, alerta piztuta ere, alegia, etzara... Eza sortara. Etzaude oso ezer jasotzeko moduan. Besterik gabe, hortzabiltza. Baina batean norbait agurtzen duzu, eta eskua pixkat utzi du, zure eskua agurtzerakoan, no zerbait, eta eta gratzegatzen sensazio hori. Kontrajitezke, hemen zerbait gertatzen da. Neretzako belarriarena, ez? Bai, tio. Izketan aritu eta zerbait pixkat intimidade giro hortara pasatzen denean, eta gustora jasotzen duzunean, zer gertaiteke zerbait belarriera esan eta zuk esatea. Claro. Bai, totalmente. Tomatea zela, tomatea gutxi. Letxua, bai. Baina letxue balin ba, asuntu da, belarri esan dizuen hoi. Letxue bezala balin ba, letxue asko. Asko, bai. Imaginatu belarri egite dizuela hola. Depende. Tomate bihurtzen da hori. Depende. Ez da oso soinu... Horretik, hori tomatea bihurtzen da laba batean. Tomatea love. Ekikoan, izango basustien, ze jango zain bizitzan? Gauza bakarra janbiako basauke bizitzan. Bakarrik, nik tomate ensalada. Tomate asko gustatzen zaite. Bai, niri asko. Earra. Tomatea, earra. Bueno.
Julen gaixoak etzun hainbesteko zarataiten. No, baino, pixkate. Mutikoa sano. Hala, zintzua bie da pertsonia. Bale, ulertuta, desberdintasun hauek, eta horrengo da, lautada. Bai, baina, bueno, esatia zeintzuk zeintzuk dien, esitazio fasia esan dugu azkenean fizikue dala, eta zelan ikusten da hori, ez? Hemen adibidez, lehenengo gauzia, azpimarratzea, emoten dien aldaketa honek guztiz nahi barikuak diela. Hau da, die inkontrolable eta inkontzientiak guztiz. Hau da, gorputzak, olaxen erantzuten dagoelako, eta zuk esin zeik egin, ez ebez? Horrien aurka edo horrek areagotzeko, ez dakizan esan. Hau da, baten. DBH-en zaudenen bezala, eta irakasleak esan dizu... Urten arbelera. Eta matematiko horri. Mutil batzuk pentsatzen en plan ez, momentu enten ez arbelara irten naiz. Eta ze hona izango litzaken, ez? Hezkuntza sexual eukikoa gauke, nik ustot egongo gitzela ondo esitxa eta esatia, barkatu, baina oin ez da momentua. Eta guztiz naturala izango litzake, eta mutiko horrek esaben pasako sekulako momentu txarra, danok natural moduen hartuko gauen, eta beste urtengo litzake arbelera, eta danok lasai. Ba, bai. En fin, zesango zu ba. Guk ez du bizialak hori baina. Bueno... Guk ikastetxe garaian gure bizitzaren zati gehiena bizizan dugu horrela. Ez que ikastetxe garaia ez da perreixa, eurokorrian, Ez da erreixa ez. Aldaketak, aldaketak moldatzeko edo horrek agonartzeko ez dauku benez inolako baliabiderik momentu horretan, eta justo nera bezarua izango da, aldaketak eixen emuten dien bizitzako periodua, da pura kontrajarrexia dana, eta evidentemente horrek itxet dau, ez egotia ondo. No está bien la persona, momentu horretan. Orduan, bueltauta ezita zinora, esan da hori, kontuen eukitxa aldaketa honek, ez diela kontrolabliak ero, apur bat zeintzu die garrantzitsuenak ero, agerikuenak ero, emakumezkuetan edo aludun pertsonetan agertuko litzake lubrikazio vaginala, vaginak berak malgutasuna areagotuko leuke, vaginan edapena enbungo litzake, orokorrean genitaletako odol fluxua areagotu ingo da, orduan klitorisa bepustu ingo da, dana martxan jartzen dain baten, ez? Gero, titiburuak puztu leizke, eta ja, maila orokorrau baten, edo gorputzeko erantzunei dagokixenez, arnaz maiztasuna eta baitxa bihotz maiztasuna areagotu ingo die, tensio muskularra areagotuko da, tensio arterialabe igo ingo da, eta sakildun pertsonetan edo gizonezkuetan, bebai azken baten genitaletako odol fluxua areagotzian ondorio izango da sakilan zutitzia, barrabilen tamaina handitxu itxen da, naizte rotuak momentuan tensinua hartzen dauen, eta orduan gorputzera bere ganatzen dituzten. Eta kuriosua da hemen bebai, genitalen odolpilak eta horren ondorioz, ikusi leike bizualki area genitalaero apurtxoa tilun haua. Pertsona batzutan hau nabariko haua da, oza, ageriko haua, eta beste pertsona batzutan ez, beste barik. Gizonezkoetan bebai, titiburuak puztu leizke, eta gainerako komenta ditugunak, nivel sistemiko baten enbuten dienak, arnaz maiztasuna eta bihotz maiztasuna duten zinuan areagotziak, horrek pareko enbuten die gizonezko zein emakumezkoetan. Gero jalduko gitzen, 3. fasia izango litzake, hori meseta edo goiuruk esan da moduen lautada. Eta fase honen helburu edo fase honen izate bera da, esitazio fanzia denporan mantentzen bada, hau da, esitazio hori eta estimulatze hori mantentzen bada, placer sentitze hori denporan mantentzen bada, esango hori meseta fasera helduko gitzena. Osea, ein handi baten esango geuke, hau dala, aurreko fasetako aldaketak heltzen die punto goren batera, eta bertan mantentzeko gaitasuna daukienian, jasoten gabitzena, edo gure buruai eskaintzen gabitzena, gustuko edalako, eta gustora gauzelako, ez? Erlajazio bate dau, ez dakit, nos dejamos llevar, esaten dana, ez? Erderaz, ez gauz momentu hori bizitzen, posible izango da orduan, meseta fase honetara heltzia, izango dala, orgasmoan aurretikua. Hemen egisa esan aldaketak, ez die fasekuak berekuak ez da oso agerikoak, esitazioan emundan moduen, azken baten hori gorputzeko aldaketak oso nabarisa zielako. Hemen adibidez, pertsona batzutan ikusi da, klitorisa momentu honetan apur bat bere prepusioan eskutatzen dela, orduan ez dauela hain urten da, eta pasetan da beste gauza bada, sakiletik momentu horretan urten aldala likido preseminala deitzen dan likido bat, prostata azpixen dauzen kuperren glandulak
jariatzen dauienak, eta bere funtzioa da uretria garbitzia gernu arrastuak edo baldin mauz, bazkematen irtengo dan semenan kalidadia edo bermatzeko, daukon gorputzak daukon modu bat. Ze pasatzen da? Likido honek batzutan, aurretiko eiakulazioetako espermatozoideak be arrastrau leizkela. Beste barik, hau da, famoso antes de llover chispea. Hau da, azalpen zientifikoa. Ekaitzaren aurreko xirimila. Hori da. Orduan, baina jakin zer dan likido hori eta ze funtzio daukon, ez? Badaukola bere zera. Eta, bueno, barkatu. Ez. Claro, ez du entzun gaur playlista. Then dip me underway. You can feel my river flow and flow. Call me till I scream for air to breathe. And wash me over until my well runs dry. And your sins all over me, baby. Hard, rock, steady, rock. Hard, rock, steady. Eta behin honek pasedanak pasauta, helduko gitzen laugarren fasora, izango litzakela orgasmua, klimaxa, estanda, ezagutua, mila izenez, eta pertsonak dauzen moduko sensazio hainbeste, egongo die orgasmo bat deskribatzeko moduan, ez? Apur bat azalpen zientifiko edo zein izango litzake, aurretiko fasedanetan garatutako tensio sexual guzti horren askatzia. Tensio sexual bat beharrezkoa da. Noski, claro. Orgasmora entzeko. Hori da. Ez esken, claro. Pornoak eta saltzen digu dala desiratik pasatzen zarela zuzenean. Bai, aurretiko zatik erdiko dana, ez dut importa. Ez da existitzen. Eta ez da biharrezkoa bat ezbe. Esan du moduan, ez, gero azkenean, norberak eukiko dau bere honek deskribapena, baina, bueno, azken baten hori bat, tensio sexualan askatze horrek eragiten dauen, placer olatu erraldoi bat izango litzaken. Naiz eta, bai dan, aurretiko fasedanekin alderatuta, faserik intentsuena edo esango, bestiekin alderatuta bai motzena edo badala esan leike, ez, orgasmo batek mediaz 2 eta 10 segundo irauten ditu, gerora, beste kaso batzuk eta badauz, baina, orokortzea aldera, eta adibidez, emakumezkoetan edo aludun pertsonetan, emuten die zoru pelbiko guzti izan ziar kontrakzio batzuk, kumetokira beheltzen dienak, eta hori basan duena, ez, placer rolatu hori, eta gizonezkoetan eta sakildun pertsonetan, emoten da semenan jariatzia, ez dagoela beti zelan honan izan, azken baten bai heldu leike bi prozesuak separatzera, eta ez dakit, plazerra nik uste dutan ondako, badala orgasmoakin oso lotuta doian punto bat, ez da entzut azkenean bideo zuan ziar goiaz gozatzen, baina badauko horrek punto goren moduko bat. Eta azkenengo fazia izango litzake, lehen esan duen moduan, resoluzioa edo ebazpena, hori apurate matematika zentu badauko honek, en plan, beste barik honek segure dago esan, hau da fazia nun gorputza bere horretara bueltauko danez, egoera basalera. Arnaz maiztasuna eta bihotz maiztasuna eta tensioa normalduko die, odola genitaletatik fango da, orduan genitalak beuren tamainoa berreskuratuko daue. Eta aldapabera hori oso aldapabera ederra da. Niri bepia gustatzen jat. Esan eike. Eta badau ikusitza ez, gainera, kuriosu da, ze fase hau pertsonatik pertsonara oso aldakorra da, baina orokorrian bai da, galientzen dan sensazioa da, relajazioa. Eta hori danondako da holaxen. Gero adibidez, gizonezkoetan, osakildun pertsonetan, dau fase honen barruan beste azpi fase bat edo zehaztuta, ditxuko nitzakela erderazko periodo refraktario edo euskeraz aldia refraktarioa izaten da, ez? Eta definizioz da, eiakulazio bat emuten danetik, urrengua emuteia posible dan bitxarteko tarte hori. Hori bai dela, hori pertsonatik pertsonera ultra aldakorra. Eta adibidez, emakumezkoetan, edo alun pertsonetan fase hau elitzake emungo, zen eta behin orgasmo bat helduta, estimulazioa jarraitzuko bageuke, aukeria gongo zan zuzenian beste orgasmo batera heltzeko aurretiko fasedanetatik pasau barik. Adibidez, ikusten bozu esekula grafika hori, ikusi lehizke multiorgasmia hori zela baitxeko piko desberdinekatik irudikatuta. Eta hauxe. This is
special affair. Better act like you know. Andereño oso garbi geratu zaigu, azterketa maiz da. Nik uste dut gaurkoa oso, galdera, behitu, gaur beba, egona zela irakurten eta aurrekoan ez moduan, hori, zela ikerketa pila bat, apur baten nire buruan nahazteko balizu zauiela bakarrik, hau da gauzatu, lertu lehikera oso errex, eta saltzea be oso errexa. Idoia Xarma, mila esker, plazer bat, eta biaste barru ikusiko dugu elkar berriro. Bai, ikasiko dugu elkar, ke guai. Ikasiko dugu elkarrekin eta ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, eta txalde hon. Adiós. Eta gu aurrera goaz, ikasten jarraitzera, sexutik liburuetara. Bai, dena ikasteko moduko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zenbatuta zortzi diren arren, Patrikan lausos besterik ez. Puzle txikitu bateko piezak, elkaratzen ez duen zeru bat. Txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezake. Larun batean liburuaren nazioarteko egune izan zen, liburu artean pasa dugu Sant Jordi, eta liburu artean bizitzea gustatzen zaigu. Askotan hitz egin dugu literaturaz gure saioan, idazleekin, liburuak komendatuz, edo ematen digutenarekin hausnartu eta konpartituz. Paper leonari lastan, baina tripatik gertuago, urdailak taneuko hotza. Liburuek ematen dizkiguten aukerak amaigabeak dira. Imaginazioa garatzen eta lantzen laguntzen digute, besteak beste. Badakigu aurreek imaginazioa oraindik mugatu gabe dutela. Beraz, irakurketak estimulu ezin hobeak eragiten dizkie. Liburu zarren peskiza, izan ala ez izan, liburu zarren peskiza. Hau kontuan hartuta, paperezkoak proiektua jarri dute abian Garoa liburu dendan. Gaztetxoenengan irakurzaletasuna sustatzeko proiektua da. Beraien imaginazioak mugarik izan ez dezan eta aukera guztiak esploratu ditzaten sortu dute. Horregatik, gurera gonbidatu dugu gaur Imanol Agirre, Garoako arduraduna. Ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko gonbiteagatik. Zuri etortzeagatik. Bueno, paperezkoak egitasmoa abiatu duzue. Egitasmo hau zertan datza, zehazki. Ze izango da, ze lortuko dugu. Bueno, egitasmo hau, azteko egitasmo hau da, hola, barrutik ateratako gauzatxo bat. Ni neu aita izan itzan orain dela 2 urte terdi inguru. Bueno, denbora azkar pasatzea, urrian 3 urte izango dira. Eta aita izatearekin batera, bat azten da topiko danak. Betetzen, no? Bat guraso ez danen izate, bueno, mesedez, hau eta bestia, baina bat aita izaten danen edo ama izaten danen, topikoak betetzen aztezea. Eta txikiaren etorrerarekin, Paskalen etorrerarekin, hainbat galdere irantzuten eta pentsatu nahian, ez da, nola kontatuko diot hau, eta zergatik. Eta, pentsatu nun, gu geuk bizi izan duden bezala, gure gurasoek liburuen bat eduki dute, liburu artean ezi gaituzte, eta hortik abiatuz, nire txikia egin nun, bazkide, arpide, plataforma batera, eta hilabetero, txeko txikiari Paskali bidaltzen zioten liburu bat, hainbat ariketekin, gurasoi bidaltzen ziguten irakurketa gida moduko bat, zergatikan liburua aukeratu da, zeintzuk diren ilustratzaileak, zeintzuk diren zein den idazlea, eta oparitxoren bat edo besterekin.
Eta konturatzen nintzen, timbrea joala, guri txikiak badaki zerbait datorrela. Azten da, liburua, eta liburua. Hortik abiatuz, esan ginen, eta holako zerbait egiten badugu euskeraz, zeren Paskale jasotzen zuen hori, etzen euskerazko album ilustratu bat. Hortik tiraka, etxean sortu dugu, paperezkoak, altxor bat, hileroko arpidetza proiektua. Eta, bueno, liburu bat jasoko dute, baina ez dute hori bakarrik jasoko, ezta? Hilabetero kaxa batean etorriko zaie dena. Hori da, alako pak moduko bat esango dugu dala, ezta? Da, kaxatxo batean etorriko da, kaxatxo polit bat, bertan irakurketa gide bat egongo da, gurasoi ere esplikatu egingo zaie zergatik aukeratu dugun liburu hori, zein den autorea, ze balore transmititzen dituen. Hortaz aparte, etxeko txikiarentzat opariak edo egongo dira, liburuarekin lotutako ariketak, edo errotuladoren bat, ero marraskak egiteko zerbait, beti ezberdinak, eta guzti honekin batera podcast bat sortuko dugu. Alegia, liburuak demagun lehoia izena badu, zergatik anez tiraka eta tiraka, lehoien inguruko historia kontatu, eta aldi berean liburuari aipu batzuk egin. Alegia, ez da kontatuko liburua bere horretan, zeren, hor ja sartuko ginateke eskubidetan, eta ez gaur sartuko. Beste modu bat ibiliko deu. Agian ibiliko deu, eta guzti honen erruduna Oier Arantzabat da, eta Uluko lagunak, Oierri esplikatu nionean proiektua, berak esan zidan, aitu eta zergatik ez egin garai batean garoan egiten genituen paperezko kontzertuen bideo modukoak, alegia, jendeak bideoak ikusten zituen, eta gero esaten zuen, ez, nik kontzertuetan egon nahi dut, goazen formula bera ibiltzera, baina podcasten bidez, alegia, txikiak edo gurasoek entzun dezatela podcast bat, alegia, laburra izan behar du ere, bai, zer kontuan hartu behar du txikiak direla entzuten dutenak, orduan podcast labur bat sortu, eta jendeak entzun dezala eta pentsa dezala haitu agian arpidetu egingo naiz proiektu honetara. Ziur entzulen artean badagoela paperezko kontzertu haien nostalgia bizitzen ari denik oraintxe Imanolek aipatu bezain pronto, ze buruko min batzuk eta lan batzuk hartu zen dituzten horrelako kontzertu haiek ateratzeko, bideoan grabatzeko eta gauza ederrak egiteko, Hori da, askotan atzeak egiten dut eta pentsaten nondik ateratzen genituen indarrak nola egiten genuen, zeren paperezko kontzertua bere hortan igandetan ziren. Orduan, igandeak hartzen genituen montaje guzti egiteko, taldeak lehenago lortu behar ziren, aulkiak jarri, alako aperitif bat ematen genuen, irudiak grabatu, editatu, izugarrizko lan talde politen genuen, batzen naiz Debolexeko lagunekin, eta hortaz aparte duintasun guztiarekin, zenen duintasun esaten dut, sartzen zen diru guztia musikariaren zen. Ze askotan kultur munduan behitu torri eta emango dizute afaia edo amaiketakoa. Ez, gauzak ere gure mundu honetan alik eta duinen egin behar dira. Horren sartzen zen diru guztia, beti ere musikarien zen, eta lan oso txukun, eta nostalgia. Leno mikrotik kanpo kontatu dugu pixka bat, paperezkoak hau izena dela paperaren inguruko proiektu orokor baten zatitxo bat, ez da, badaudela paperezko beste hainbat gauza. Kontatu pixka bat, nolakoa den historia hori. Nire bizitza gure historia betire paperaren inguruan sortzen da, ez da. Gure amak, Florrek, liburu denda bat iriki zuen Aitonaren ardotegian. Baina Aitonak ardoa sartzen zuen, baina iskine batean imprenta makina bat zuen. Itxuraz, bere jobia, nik ez nuen Aitona pako esautu, baina bere jobia zen paperarekin jolastea, badut etxean, zarautzen batu bestek ekarri dit, behitu zura Aitonak zeintzian, eta balako etxeko txarteloiek, edo restauranteko txartelak, edo afixen bat edo beste, pentsatzen dut amari handik sortu zitzaiola, ez da, agian makina txiki hura ikusita,
Denborarekin ama Londresera joan zen, eta Londresen ibiltzen zen, liburuen da beti bueltaka. Eta haren bueltan, 20 urte zituela edo, 22 izango nuke, buelte egintzun eta aitonaren ardotegian liburuen da bat sortu zuen. Orduan, gero aitan ezautu zuen. Ez da, askotan jartzen naiz pentsatzen. Nola jardungo zian, aitak zen buelta ingote zituen, ez da? Gu gero ere, liburuen da handikan gatoz. Eta denborarekin, ama zoritxarrez gaixotu egintzan, ni neu Londresen nengoen, antzeko gauza bat egiten. Errepikatzen, bai, historia errepikatzen. Bai, ala esaten da, ez da, historia errepikatu egiten dela. Eta aitak deitu zian esan ez baitu, ama gaixo dago, bidai hau egitea dijoa. Ordunik zeinon, eramanun ama, bera biltzen zen liburuen dara, esere ginenan, eta amari izan nion, bitu ama, zukin bueltatuko naiz, eta liburuen da hartukoet. Ama gizentzen, ez to beharrik, karo, ama itzan konturatzen. Eta orduan, bueltatu initzen, nire nahiare Madrilen zeon, eta nahia izan nion bitu. Momentua da, bueltaiteko, eta aita, zu eta nire artean, hiru zutabe izan berdeu, eta ama nolabait gainen edukitzeko. Orduan, bueltatzen geha, eta bi anaian arten hartu ginen liburuen da. Anaiak bere momentu hartan eman zion nolabait liburu dendari sortu zion alako bide teknologiko bat, gaur egun beste bide bat dala, eta ni neu liburu dendan ardura nun bihurtu nintzen. Alegia, nik papera jeutzen nion. Eta hor, hasi ginen nolabait paperezko zigilu hau lantzen. Itxaferua nolabait hasizuna John Benito, izan zen John Benito poeta. Eta berak sortu baizun, edo berari esker sortu baizan paperezko lagunak irakurle taldea. Orduan, hor jazten da paperezkoak. Eta hortik aurrera horri zian bai Patricia Jetek zuzentzen duen Amigas de Papel, gaztelerazko irakurle taldea, hortikan paperezko kontzertuak etorri ziren, baita ere egin genituen, ustatu genituen paperezko antzerkia. Zeren pentsatu genuen zergatikan ez liburuetatik abiatzen diren antzerki pieza horiek eta gero taularatu direnak liburuen dan egin. Eta berdin probatu genuen paperezko zinea ere bai, liburuetatik abiatu sortu diren pelikulak, eta bai egiten den guztia goatzen naiz Oier Aranzabaletan ere anaiak ere montatu zutela garai batean paperezko pulpitotik. Paperezko pulpitotik. Karo, kontua esan behaiek sortu zutela beste plataforma moduko bat interneten osoigo izena duena, eta politikariak etortzen ziren euren txarlak ematea. Uratzen paperezko Bai, beti ere paperezko zigilua beti ibili daun zigilu bat izan da. Baina gaur egun txikinei emango diogu garrantzia, eta paperezkoak altxor bat hilero bihurtu da, eta domeinu hartu dugu paperezkoak.eus hor galduta genuena, eta sortu dugu plataforma. Egia esan, historia ezagututa, eta historia inberezia izanik, zentzu gehiago dauka ez, gaur egun ze berezia den Garba liburu den da Euskal Herrian, eta sorreraren historioi zoragarria da. Bai. Nola erabaki zenuten eta zuen artean, eta amari sekulako omenaldi egin zenioten. Bai, dineu konturatzen naiz ere bai, nik egin deten gauz pila bat amari omenaldi moduko bat izan dala. Claro, ama aukiet alako, edo dakat, alako monumentu bat izango balitz bezala, eta egiten nuen guztia zan amari lorea jarri. Bai, oso polita da, baina arriskutsuare izatea ere bai, zeren nahi ez nahi beti gaude Edipo komplejo horrekin zaude jolasten, ez da, amari omenaldi bat goratzen naiz, egin genitulare bai, alako liburuetan jartzen dira horriak markatzekoa. Horri markagailua, ez da, eta horri markagailua atzetan, zehon, aman figura, aman marrazkia, baino puntutxo jarri eta alegia urrutitikan ikusi egiten zan ama zela. Nik nahi nionin omenaldi moduko bat, zeren ni txikilean itzanean,
Ni pentsatzen nun ez dakizenen liburua etxe hortara dijoa, ez dakizenen liburua etxe hortara dijoa, Angelotxuen liburuak han bukatuko, atxagarenak han bukatuko. Baina nik nire hortan pentsatzen nun, baina barruan dago nire amaren letra idatzita dago presidua, orduan han dago. Nire aman letrare etxe hortan dago. Orduan nik horri markagailuak sartzen ditun liburu guztitan, eta banakin nire aman argazkitea egongo zala etxe bakoitzeko, maizila bakoitzean. Karo, nire... Ze polita. Nire omenaldi modukoa dia, baina... polita da, baina... Jo landu inberda, bai. Terapian ibili naiz. Eta... pixka bat, paperezkoak azken ekimen honi buelta hartu edo. Esan dezu, orain txikienei emango diezuela bere lekua edo, izan ere 2 eta 7 urte bitartekoei zuzenduta dago, eta helburua da batez ere euskaraz irakurtzea, eta beraiek ere eduki dezatela pixka bat literaturarekiko zubiak eraikitzeko aukera edo. Euskaraz badaukagu materiala, badaukagu, ze agian jendeak, zuk esan dezu ez, plataforma holakoak existitzen dira, baina gaztelaniaz, erderaz lortzen dugu materiala. Euskaraz badaukagu materiala? Bai, euskaraz izugarrizko sortea dakau, eta izugarrizko gaztetxoentzako izugarrizko lanak egiten dira, izugarrizko album ilustratu daude, izugarrizko ilustratzailea daude, idazleak daude, gero eta joera gehiago dago, eta agian beti eman da, ez da, ez soilik helduentzako idatzi, baizik txikientzako eta helduentzako. Askotan, hitz egin dut nik ere bai, argitaletxen bat edo besteekin, eta esaten eta ditu, zergatik ez dituzue album ilustratuak ero ateratzen, zer ni dengan konturatzen naiz, izugarrizko mugimendua dagoela, alegia, helduentzako argitaletxe batek demagun bere jende kopurua du, bere egina dauka, haien sementzako edo alamentzako zergatik ez zerbait sortu. Baldin eta txikiak euskaraz irakurtzen hasten baldin badira, gero jarraitu egingo dute. Izugarrizko altxorra daude, eta izugarrizko lan egiten da. Bai, eta eskerrak baditugun pertsonak hori sustatzen dutenak, zuek zaeten bezala. Aipatu dezu ez, dendan ikusten dezula, dendarekin ia 50 urte egingo dituzue, lanean ari zarete liburu gomendatu jendeari, etortzen denari galdetu, lagundu. Nola ikusten dezue gaur egungo egoera gazteengan irakurtzaletasuna, orokorrean euskarazko literaturaren egoera, nola ikusten duzu zuek bertatik lan eginda? Bertatik lan eginda, alde batetik askotan txikienei gauz pila bat edo gaztenei gauz pila bat egosten zaizki ez da, ez dute irakurtzen, ez dute hau egiten, izaten elbitu, eta zuk, eta esan, edo helduok irakurtzen dugu, ez dugu irakurtzen. Hori alde batetik, iruditzen zait irakurtzen dela, inoiz baino gehiago irakurtzen dela, agian moldeak aldatzen ari dira, ez da, nola irakurtzen dan, beti aldatu dira, beti esaten dut, alde batetik, garai batean papiroan bitartez, gero pergaminora pasatzen da, gero kodexak, apaizak kopiatu egiten zituzten, bai, imprenta dator, teknologia beti egon da, aldatu egin da, ez da, moldeak aldatu egin dira. Zeritzen zai garrantzitsua ere bai, gaztetxoa nolabait aukeratzen, utzi behaiei aukeratzen, utzi nahi dutena hartzen. Askotan, nizerrakit, hori ez da ona, aukera desatela beraiek. Eta beste puntuat garrantzitsua iruditzen zait ere bai, hainbat herritan ez dago liburu dendarik. Liburu denda esaten detenan, noski liburua sartzen direla, noski agian estanko batean liburuak egongo direla, edo taberna batean liburuak erosi daitezkela. Baina liburu dendak bere hortan, orduan, txikiek, edo baita helduek ere bai, ez badugu ezagutzen, ez badugu bidea egiten liburu dendara,
ez dakite, nun zer den gauza hori. Horren garrantzitsua iruditzen zait alde batetik, eskola batek, ikastetxe batek, ikastolak liburuak gomendatzen badu, gomenda dezala herriko liburuen dan edo auzoko liburuen dan ere ostea, zeren txikiak bidea ikasiko du, bertara joango da, eta jakingo duan liburuen da badagoela. Eta liburuen dariak, eta utzi gomendatzen ere bai liburuen dariez. Askotan, jarruten ez nik pentsatzen pertsona, eta nire lankide izaten diet, pertsona bati, 2 minutu lapurtzen badizkiogu, ze gaur egon askotan ez diogu, ez da onduan da gau pertsonai 2 minutu eskaintzen, ez da? Mugikorrekin aztegea edo. Baina 2 minutu lapurtzen badizkiogu, eta kaso egiten badigo, eta gainez, asmatu egiten badeu liburuak egin, itorri egingo da. Baina gainez, apustu egin eta arriskatu, eta liburuen dakin bezala esaten dut, edo izan harakinakin, edo beste, ez dakit, negozio txikiek askotan, parez pareko gauza hau da, ez da, eta gure puntu fuertia, gure algorimoik onena, iruditzen zait, hori dala, ez da, arpegira jartzia itzaitea eta gomendatzea. Nik zinemarako zaletasuna horrela sinuen gutxi gara bera, zelarun bat arratsaletan jonten nintzen Tolosako bideoklub batera, 10 lanetik irten baino 10 minutu lehenago, gero berarekin etxera huelta egiteko, eta joten nintzen, eta hango jabeak, hango emakumeak esate zidan, goiuri aste honetan, hau daukat, zuretzako. Eta nik hartzen nuen, gaina bideoklubeko bideoek ez daukate azalik, denek, kasu honetan denak urdinak ziren jartzen. Ez daukazu irudiaren edo kartelaren baldintza. Hori da, eta orduan, kutsatxo urdin bat emate zidan, eta nik etxera, eta asteburuan hori ikusi, eta urrengo larun batean, berriro, gustatu zait edo ez, eta orduan, urrengo astekoa, horren arabera, eta horrela ikusi nituen, bestela sekula ikusiko enituzken pelikula asko, berak erabakitze zituelako niretzat. Eta liburuekin hori egitea baita zoragarria da, jotea liburu denda batera eta esatea emantzuk liburu bat. Azken finean, paperizkoak altxor bat hilero, hortik handi joa. Izan, hilabetero liburu bat iritsiko da etxea. Baina ez dute jakingo etxekoek zein dan liburu hori. Izan, lehenuo guk filtratuko deu. Batzutan asmatuko deu. Beste batzutan, igual kosta egingo zaigu asmatzi ez da, baina alik eta modu goxoenen egingo dugu eta zeiatuko geha asmatzen. Eta lehen esan dezu, erakutsi behar zaiela bidea, libururen dendara edo, landu behar dela behaiekin liburuak irakurtzea, irakurtzaletasun hori mantentzea edo sustatzea, askatasunarekin noski, baina mantentzea. Izan ere, hasieran ere aipatu dezu ez, zuen esperientzia propiotik hasi dela proiektu hau, guraso izateak eta lanketa hau egiteko modua, deskubritze horrekin, nola egiten da aurrekin, hori, zuk esan dezun guzti hori, zubiak erakutsi bidea, nola lantzen da hau umeekin? Norberak edukiko du, bere sekretua edo bere forma batzutan asmatuko deu edo ez. Nik hasiera batean edo bai liburuekin edo beste hainbat gauzekin, ez da momentuan. Venga, guain irakurri merda, hasieran esango ezetz, urrengoan esango du ezetz. Baina adibidez nire etxean momentua da Paskalek gauean liburua eskatzen dudala. Eskatzen dia liburua eta linternatxoa nahi ditu. Baina hasieran zan, gaur ez nahi, guain berak eskatzen du, jardun da, ez eskuak aituta, askatasun guztiz, ez da, askatasun horrek eman dio, guain esatea beak liburua nahi dula, ez dio, ezerta behartu. Eta batez ere, goxo inda. Gauzak lortzen dira, edo ez daude lortzea, baina goxo inezko gauzak lortzea daude, ez da, paperezkoa proiektu hau bezala, ez da, logoa jarri deu paperezko vapore bat. Zergatik, getaian asko egoten geha, eta Paskali vaporia pile bat gustatzen zaizkio. Horia da, zergatik, joan ginean, Ziburura joan ginean,
eta sokoan ikusi ginen txalupatxo hori bat. Orduan, orilla. Paskalek nahizun, vaporia orilla izatia. Batzen naiz, uegunea egin digutenek, izan dut nahitu, baina hemen zenekin hitz egin, berda. Zuen txikiakin, o zurekin, zer hemen erabakiak txikila hartzen nahi da. Baitu, txikintzako proiektua da, behai emango dio, eskatuzun guztia. Claro. Eta lehen aipatu duzu ere, moldeak aldatzen direla eta teknologiak ere aldatzen direla. Gaur egun ikusentzunezkoarekin eta inguratuta bizi gara. Agian beste euskarri batzuekin lan egitea erosoagoa edo errezagoa izango litzateke, adibidez podcastarena edo beste hainbat produktu ez. Hala ere zuek noski izenarekin zer ikusi asko eukiko du, paperezko liburuak aukeratuta defendatzen dituzue oraindik. Hori da, ni neuk ere, pentsatzen duen orain dela, ez dakit zenbat izango dian, orain dela 8 bat urte ematen zuen hemen, papera desagertu egingo zala, liburu elektronikoak zetoztela, danak ibiliko ginala alako gailuekin, baina, badaude gailu horiek, ez da izan alako pentsatzet liburuak bere hortan jarraitzen dute, modo duinean hilabeteko soldata teatzen deu, ez deu askoz gehiago behar, nahi izan liburu munduan da kultura munduan beti negarrez gaude, horren soldata teatzen badeu, nahikoa dugu horrekin, ez deu beste zer gehiago nahi. Gauzak aldatu egin diala, noski aldatzen direla, moldeak aldatu egiten dira, gaur egon mugikor bat hartzen dugu, aztegia saltzeatzen, Instagram dala, Twitter dala, ez da gizar dala, eta pasadia ordu terdi, eta askotan galdetu egiten die, baina liburu elektronikoak eragina eduki du zuengan. Bai, agian eduki du, baina ez eragin gehiago du, aisialdi eredua erabat aldatzen ari dela, eta guzti horrek dana hankaz gora jarri du. Beste molde batzu daudela, bai noski, baina guazen molde horiek liburutara ekartzea. Hala egin dugu beti, ez da, musika gustatzen zaion hori zergatik ez hurbildu paperezko kontzertuen bidez. Guazen literatura ekartzera, musika salde hori, zergatikan eta berrin antzerkiarekin edo zinearekin, ez da, zergatik ez orain beste proiektunen bitartez, gaztetxoak ekarri, ez da? Esan honoke, hemen gauden guztiak ere nahiago deula paperezkoa. Duela, zuk esan dezuna, duela 8 bat urte edo modan jarri ziren e-bookak, eta nahi beti, eta hori ere seguruna amaren gandik etorriko zaitze. Nire amak ere asko irakurri izan du beti, eta esan genuen, oparituko diogu e-book bat probatzeko beak edo dena delakoa. Eta bizitzaren gustatu, beak esatezuen, nahi gustatzen zaitena da, horri bakoitza pasatzea, ezakit, liburua erostera jun, portadak ikutu, behar dut, sentsazio hori, eta nolabait niri pasadit pixka bat gustu hori edo preferentzia hori. Eta egia esan, nire ustez xarma badaka, eta proiektu honek ere xarma badauka, horregatik ez, gaur egun ematen dula, umeak isiltzeko pantaila jartzen zaila horrian, edo lasaitasuna behar degunean, edo, eta askatasun hori emateak, aukeratzeak, beraiek, eta imaginazioari lekua ematea, ze polita iruditu zaiten, esan nahi nizuz, oso polita iruditu zait proiektua. Eta ezakitzuk zerbait gehiago esan nahi duzun, konturen bat kontatu nahi diguzun. Gauzasko kontako nixutzen. Esan bi modu daudela, paperezkoak puntu zen, alde batetik dago arpidetzeko aukera, alegia modu etengabean hilabetero kaxatxo bat jasotzeko aukera, eta beste alde batetik oparitzeko aukera, ez da? Esaten die, Imanol, baina ze ezberdintasun dago arpidetu eta oparitun artean. Gertaliteke etxe batean txikirik ez egotea, edo batek
ez du nahi bikoterik auki, edo ez daka bikoteik, eta ez daka etxian familikan, baino igual pentsatzen du, ninet izan izebe edo osaba moloiena ninet izan, edo lenguzina moloiena ninet izan. Gaur goizien hemen ginela galdetuet, aizu, Amaia, paperezkoak honen adintartea eta zeintzan da. Eta nik pentsatzen nire joak batek 10, besteak 12 pixkat adintarte horretik kanpo. Torna hasigea beste liburu batzuk aukeratzen, hemen aurrekoan Miren Gorrotxategirekin aritu zinaten, Limaren inguruan, hau akaso egokia da, baina, bai, ulertzen dut osaba moloiaren kontzeptu hori. Orduan, hori da, oparitzeko formatuan alegian, 3 hilabete edo hilabete bat, edo 6 hilabete oparituko dut, eta gero, berak erabaki dezala jarraitu edo ez. Gero esan dezue 12-16 urte, eta bueno, hori, igual, danon artean lantzea dakau, urrengo pasu bat izango litzateke, ez da? Filtratu. Adinen baitan, 12-16 urte bitartea, baina, bueno, aurrera gautziko dugu, edo hau iten badegu helduentzako. Edo ez, helduek aurrentzako liburuak irakurtzea, Horrek ere balio du. Narniako kroniken idazleak, C.S. Lewisek esatezun, ez dela existitzen munduan libururik 10 urterekin irakurtza merezi duenik eta 50 urterekin ez. Hau da, 10 urterekin merezi badu, 50 urterekin merezi du. Beraz, guk aurrentzako liburuak irakurri ditzakegu baita. Bai. Uste dut geratu zaizkigula horre adintarteak, ideiak eta kontuak beste kafe bat hartu eta Imanol Agirrerekin lasai aritzeko, beraz akaso, ez da egit urtea amaitu horretik, edo datorren urtea hasten dugunean, iraietik aurrera, hartuko dugu beste kafetxo bat eta helduko diegu paperezkoei, musikari, zineari eta nahi dugu guztiari. Noski baietz, eta bide batez, gonbidatu egiten zuet, igual zarautzetik nahi dezue holako saion bat egin. Esan, Garbaso leku politia da bigarren kafe bat egiteko. Uste dute, atorren denboraldian horrek ere gertatu beharko duela. Izue, zinea, musika, literatura, uste dut badela gaurko egunez hiltzen Dexter Gordon. Neurri batean hori guztia borobiltzen duenetako bat, jazz saxofoilari haundia, bibopean, harbopean, Lionel Hamptonen bandatatik hasi eta Dizzy Gillespierekin jotzera ere iritsi zena, baina batez ere zinean ere bere pisu utzi zuen. Egunen batean Bernard Tavernierren pelikulonen inguruan, Round Midnighten inguruan aritu behar dugu, Herbie Hancock egin zuen musika, baina izan ziren Dexter Gordon bera, Fansa Cluzet eta noski Herbie Hancock, eta bada pelikuloren inguruan zer kontatua eta zer aztertua, 50ko hamarkadako Parisura, eta gauzatxoak egunen batean aztertuko ditugu ere lasaiago. Baina gaur agurtzeko ordua iritsi zaigu, arratsaldeko 6ak hementxe bueltan, eta guk Dexter Gordonen saxofoi goxo honekin, I Will Have To Do kantuarekin agurtuko dugu gaurko bigarren kafea. Amaia Resendegiluz, datorren astelehen arte. Agur. Goiurezi Zarandia, zuko bihar arte. Bihar arte. Eta Imanol Agirre, zuri nahi duzun arte, izango gara, laizter baino, berandu baino lehen. Eskerrik asko nahi duzuen arte. Izan ondo. Eta barkatuko ditentzuleak, zuentzat itzordua bihar. Arratsaleko 4etan hemen bigarren kafean, baina naiz irratien jarraitu nahi baduzue, hementxe Ariako lankidek hartuko dute segituan lekukua.
Calm and bigarren kafea.